hemen, udala eta herriko 11 kirol elkarteen artean. 11 asko da euskeraz, baina justu gaur 11 izan dira. Bakoitzak bere esparruan euskera sustatzeko konpromisoa sinatu dugu. Badakigu euskerak aisialden eta kirolean bere garrantzia eduki behar dabela. Beraiek bereganatu behar diren balore bat dela, umeek eta gazteek, eta uste dugu danon arteko elkarlan honek eragin edukiko dauela eta etorkizuneko belaunaldi galdakostarrek eskertuko debriela. Egon gara Gaizka Garitano eta Tani, gure egunerokotasunean, kirolean euskarak duen presentziaz, eta ia da ekintza honek garrantzitsuak direla, gure artean ere indarra emateko, euskararen erabilera bultzatzeko eta esan bezala egunero segidu behar dugu lanean, euskara ez galtzeko guretzako izugarrizko balorea duen altxor bat dalako. Oso pozik, gaur hona etortzagatik, azkenean uste dut ekitaldi hauek oso garrantzitsuak direla euskararen alde, eta uste dut elkarte askok izena emotea edo preste egotea euskaraz bizitzeko eta euskaraz ezitzeko umeak pauso aurrera pauso oso garrantzitsua dela, eta oso pozik eta oso gustora egon gara gaurko egunean eta hemen Galdakaon. Ainhoa naiz, Urreta Taekwondo taldeko arduraduna, kirol zuzendaria bai, eta hemen gaude sinadura ematen euskararen alde. Bizkidetik ezinbestekotzat ulertzen dugu euskara eta kirola elkarregaz eskuti joatea eta euskara sustatzea. Iniziatiba horretan parte hartzeaz harro gaude, eta uste dugu honekin Galdakao euskalduntzen ere lagunduko dugula. Bizkaiko Foru Aldunditik etorri gara, Galdakaon kirolan ere euskaraz proiektuari babesa emateko, bai kirol arloa eta bai euskara arloa.